Gaur erakutsiko dizut nola programatu email bat MyLuisen. Momentu egokienean bidaltzeko azkar eta erraz. MyLuisen oso erraza da zure mailak programatzea. Begin zure kanpaina sortzen duzunean, bidali nahi duzun ordua eta eguna aukeratzen dituzu. Egun nabarmenak asteartea eta osteguna dira. Pertsonak astelehenean oso saturatuak igarotzen direlako. Pertsonak astelehenean oso saturatuta heltzen direlako. Eta asteartean eta ostegunetan jarrera hobeagoan daudelako. Goizeko 8:00 ordu 2:00 tarterik eraginkorrena da. Une horretan, klik eta irekitze gehienak sortzen dira. Emailon bat idaztearekin ez da nahikoa. Estadistikak esaten dute momentu egokiena aukeratzea, irekira gehiago, klik gehiago eta emaitza hobeak lortzen dituztela. Eta kitzo, ja badakizu nola programatu zure mailak momentu egokinean heltzeko. Hurrengo bideoan ikusiko gara elkar.